Bai, nik erazen sorreri dukot oso nitako, bueno, emoziona bitenaz, oso polita. Oso polita. Nobera be askoz gaztieua, ja urte asko die. Eta, Andoni joan atia, Andoni Mujikak, bueno, egizu zen pare bat bizita, eta, bueno, buru belarri sartu dintzen proiektu. Erazen zertu ginen, Arrasate presetik eta zubi lanetan ebili ditzen, baina gero, ian botora saltu emoterakoan hor egon zen beste ilusio barrizte bat eskualdekako proiektuak bultzatzeko. Ikuste zen, einjako bidea oso ona zala, baina aurrera begira jauzi bat inbiezala, eta hor goienan sorreran bete-betien ibili nintzen. Eta orduan ikusi zen, Durangaldien be euela hortarako besteko injarreta, eta orduan emonzien urratzak eta ibili ditzen kolaboratzen da ilusio handiz, da gero, nire lortzuen bizina zenez, boton hartzaile be banaz, beraz, nire onerako be egin abin bi. Proiektu honetan sinisten dugu, uste dugu herri komunikabidea bidiela, euskeraz irakurtzeko zeo biedala, medio bat, hemen dau, medio hau, eta ia honetara batu zeinken zu, ezta? Zu eta danak. Eta hor bai pasau genduen pizkat txarto eta ondo. Hor daukaraz zer batzuk txarrak eta beste batzuk oso onak. Baina hor, batzuk zu hori xasa, zu gorri xasa, eta sekula etzinen inona. Bueno, nok esango leuken, ez? 500 nale? Da 11 urte. Da 11 urte pasau diela, igerten da argazkizetan, Eta dana batera begitute, 93-tik 2013-re, 20 urte, eraz sortu zanetik ona. Bai. Así que nik neuk zelan dana ikusten duen ibilbide baten moduen, ez eta gero hanboto oso produktu diferentziau eta lantalde oso diferentieta izendan. 20 urteko ibilbide eta gero, hau. Bai, posteko gauza bada, ez? Nintzen zelan euskerazko egunkari bazan, da, fomentetako pixka bat Durango aldien euskerazko gauzak, erazen hasi nintzen, eta gero hanboton, publizitatea egiten, normalien astero ez, urte guztien kontratu bat egin gendun, da fomentetan euskeri, euskera fomentetako. Motoko laguna izan nintzen ondala gitzi gora bera sortu zanetik, ondala 10 urte erolan. Eta lehen zaneraz, erasetik hanbotora pasau zan. Eta jarraitu naban, hanboto laguna izaten. Lehengo, larun bata goizian irakurtzen dut, eta gehizien gustetan herriko eta gauzan informazioa, zorionetako argazkiak asko gustetea eta ni alabarekin eta ikustea, eta oso interesgarria da. Alde kopuruek edo zabalkundiek berak hanbotorenak adierazten dauela, era txertatuta dauela, Durangaldien, ez bakarrik Durangon. Eta hori, hasierako kezka horrek, Durangorako ez ezik Durangalderako erreferente izatie, edo ez bakarrik euskalgintzako jentientzako zuzendut egoteko, edo euskaltzaliendako zuzendut egotie, orokorrien
komunikabide moduen beba interesa sortzi berak, horrek helburu nik uste dute bete diezela, eta bueno, gaur egondokon kolaboratzaile sare zabal horrek adibidez argi erakusten da hori, ez da? Bosteun bider zu. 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 Boston bider zu.